Egunon, ekainaren 9ko hauteskundeak aukera paregabea dira lehen sektoreari Europako politiken esparruan merezi duen garrantzia emateko. EH Bildun argi daukagu lehen sektorea sektore estrategikoa dela, azken finean konsumitzen ditugun produktuei buruz hitz egiten ari garelako. Eta estrategikoa baldin bada, argi dago tratamendu berezia eman behar zaiola. Baserritarren eta nekazaritza, abelzaintza eta arrantzaren sektoren bizimodua hobetzeko. Horretarako funtsezkoa da burokrazia simplifikatzea eta merkataritza libreko akordioak berrikustea. Onartezina da, hemengo ekoizleei baldintza batzuk eskatzea eta baldintza berberak ez eskatzea beste herri batzuetatik datozen produktuei. Horregatik, importatutako produktuei ere, hemen eskatzen diren kontrol berberak aplikatzea exigituko dugu. Euskal Herriko elikadura burujabetza lortzeko ere estrategikoa da lehen sektorea. Horretarako, tokian tokiko estrategia jasankarriak bultzatzeko konpromisoa dugu. Elikagaien ekoizpena eta eraldaketa diversifikatzeko eta hurbileko konsumoa sustatzeko. Azken batean, nekazaritza politika bateratua aldatu nahi dugu, eraginkorra izan dadin eta usteategi txikiak, familiarrak, babesteko eta mantentzeko balio dezan. Kalitatezko elikagaiak ekoizten jarraitzeko eta euren bideragarritasun ekonomiko, soziala eta ingurumenekoa bermatzeko. Horregatik gara kritikoak PAK delakoarekin, ez dituelako bere hasierako helburuak bete. Ekoizpen intensibo eta industrialei mesede egin die eta alde batera utzi ditu usteategi txiki eta ertainak, hain justu kalitatezko ekoizpena bermatzen dutenak, lurraldea kohesionatzen dutenak eta gure biodibertsitatea babesten dutenak. Horregatik, hoien alde lan egiten jarraituko dugu Euskal Herria Bildun, hemen eta Europan.